Ordoa, kaleetan zehar herriko zakur zaharra. Ordoa, inorena ez den zakurra. Ez du zaunkarik egiten, ez oskarik. Ez du etxerik zaintzen, ez baita inorena. Denak ezagutzen dute eta maitatzen, baina ez da inorena. Batzutan herriko zaharrek lastanak egiten dizkiote eta haiekin egoten da pixka batean. Gero haurtxoekin ibiltzen da jolasean. Haien atzetik korrika, haien gandik iesi. Gosea duenean zaborretan bilatzen ditu jatekoak. Ez baita inorena. Hiltzerakoan, izarrek lekutxo bat egingo diote zeruan. Ez baita inorena. Kaixo lagunok, zer moduz? Jose Luis Aitziber eta bestelako konpainia ederrean gaituzu gaurko honetan, eta irrifartsu eman nahi genioke hasera gaurko geure honi. Irrifartsu eta gauza dezente izango ditugu Dondon Kikilikonen gaurko honetan, azken txanpan gogorarazi besterik ez dizuet egiten Mozart geure pasarte horren azken kapitulua ikusiko dugula, eta tarteko ohi bezala Deuluzon lehiaketa. Dena den, lehen hori bai, Txirrimirri eta Txiribiton zertan dabiltzan jakitea komeni zaigu? Aizak Txibi, eta nola esan duk dela inspektore hori? Bai, Euskal Telebistak bidalirik inspektore bat omen dator gu aztertzera. Gu aztertzera? Bai. Zer dela eta? Ba, nonbait Euskal Telebistak 5 urte pasa eta gero, ba, oraindik baliotsua garen, kondiziotan gauden, eta guzti hori ikusteko azterketa bat egin behar omentziguk inspektore batek. Jo, pedaz, 5 urte eta gero hau? Ba, bai. Ara, hau dela uste diat. Kaixo, Kaixo, jauna. zuek gauzarete Txirrimirri eta Txiribiton. Bai, jauna. Az inspektore klase, nortzu garen ez dakiela. Mesedez, mirri, kontxo. Bueno, begira, ni Euskal Telebistaren izenean nator, zuen azterketa bat egitea. Eta zuetarik nor da? Txirri, nor da? Ni jauna, nero ni. Ja. Bueno, hemen daukat zure kontratua, eta hemen dakar zu oso gizon jakintxua zarela, ez da? Bai. Bai. Bueno, nik galdera oso simple bat egingo dizut, ia erantzuten duzun. Zenbat pospolo atera daiteke, 100 pospolo dituen, zenbat aldiz atera leike pospolo bat, 100 pospolo dituen kaxa batetik? Jauna, hori oso erreza da. Kasik lortza ematen ditu hori erantzutea. 10 segundutan, favorez. Mesedez. Ba, noski, 100 aldiz, jauna. 100, behin bakarrik. Behin eta bat atera ezkero, 89 izango ditugu eta... Bueno. Ederki... Zer ari zara egiten? Ez, bete behar dut txostena, ez da? Bai. 5 urte eta gero, hau. 5 urte eta gero, bai. Ea, Mirri nor da, Mirri? Esatzaitik gertzen. Bai, hemen diozu zarela munduko paiasorik guapuena, ez da? Bai, jauna, dudarik ez. Bueno, lehen bizi neurriak hartuko ditugu, favorez. Favorez, ona. Neurriak esatzeten nik esandakoaz fiatzen ala. 3 metro terdi. Nahiko kakanarroza da, ez da giria pantalla nolan agertzen zaren ere, Aixo jauna txekia izan da ere, izan daiteke munduko paiasorik guapoena, Txekia izateak ez dauka zerik usteik. Ba, begira, batzuek diote hemen erretratunetan agertzen dena zu, baino askoz ere guapoago dela. Ea, zer deritzozu? Hemengo honi baino asko zea guapoagoa, baina begira favorez, hau tipo sastartatzi ziztina, nolako irek iskuritxu zea ditu eta nolako sudur gorri goro bila eta nolako masai gorriztuak. Ba, begira, hau erretratu bat baino ispilu bat bada, eta zu hemen zara minagertzen zarena. Ai. 5 urte eta gero hau! Eta gero. Beraz, ja ez dago dudari, zu Txiribiton izango zara, ez da? Ea, bularratera, bularra. Ez, bularra. Birikak puztu? Tripa hundi bat baino zara, tripa hundi utxa. Hemen apuntatu behar dut. Tripa hundia, favorez, dia baskulan, igon. Neurtu behar dugu ere, pixua. Bon, ni txostena bete behar dut, segituan etorriko naiz, bai.
Agur, jauna. Arrazoi, txiribito, 5 urte eta gero, hau! Hala du, Mirri. 5 urte eta gero, hau! Aixue, Zer, ideia bat badut, zer. eta inspektore horri erregaliaren batzu egingo bagrizkio, agian idatzi behar duen txosten horretan elitzake, hain gogorra izango gurekin? Bai, gustatuko litzaioke. Nik agian nire erlojua emango nioke. Eta nik Parisetik ekarritako nire kaltzontzilo berriak? Eta ikartzatxoa ekarrizak, horixe. Nolako ideiek dituen Mirri. Bazetorrek. Bueno, txostena ina daukat. Sinatu zazue, favorez. Jauna, barka gauza bat, erabaki bat hartu dugu geon artean. Aldez aurretik, oparitxo batzuk zeuria egitea pentsatu dugu. Ez aterako begira, nik nire erlojua emango dizut, nire erloju maitea zuretzat. Eta nik Parisetik ekarritako kaltzontzilo berriak. Eta txiribitonek bere hartzatxoa. Hau soborno bada, baina erosi nahi alnauzue. Erosi, hau ere, kontatu behar da, hemen. Begira, Mirriren ideia izan da, jauna, Mirri pentsatu dugu. Txiribitonen ideia izan da. Txiribitonen idea. Baina esan nauzu ezagutzen, baina hau txantxa bat izan da dana. Nola ingo lizuke Euskal Telebistak 5 urte eta geroa. Nacho, alpro jalena! Nacho, sinvergüenza! Txapel horrekin ezagutu ere, baina, 5 urte eta geroa. Ai, Nacho, 15 urte eta gero, zuretzat eta zure lagunentzat, gauza bat eskainiko dizuegu, Txirri, Mirri eta Txiribitonen kanta bat. Toto Pintotxo. Eskerrik asko, Nacho de Felipe, Txirri eta Txiribitoni horrelako rato, ez dakit, txarra ez baino, rato urduri bat pasarazteatik, esker mila gure jokuan sartzeatik, eta ikusi duzu, joku txiki bat besterik etzen. Eta zorrak bete egin behar dira, aginduak bete, eta esan bezala, zin egin bezala, orain, Toto Pintotxo. Todo Pintotxo está txantxua, baina larrun despistatua. La virula virulero, la virula virula, la virula virulero, la virula virula. Toto Pintotxo Bilboan bera, zioan bada trenean. Horrela zioen kolkorako, leiotik begiratzean. Toto Pintotxo está txantxua, baina larrun despistatua. La virula virulero, la virula virula, la virula virulero, la virula virula. Kanpoko posteak atzerantza, askal xamarla ditza bai. Bilboko buelta merke egiteko, poste gainean joango naiz. Toto Pintotxo está txantxua, baina larrun despistatua. La virula virulero, la virula virula, la virula virulero, la virula virula. Txartela eske etorri zaio, trenetako inspektorean. Iztitzu dala nire emango, eros beste bazuretan. Toto Pintotxo está txantxua, baina larrun despistatua. La virula virulero, la virula virula, la virula virulero, la virula virula. Kartoitxo hau zulatu nahi duzu, hor dituzu arraziak. Toto Pintotxo ez da ez, deitu dute polizia. Toto Pintotxo está txantxua, baina larrun despistatua. La virula virulero, la virula virula, la virula virulero, la virula virula. Bibote dut ertzain lodikote bat, etorri da instantean. Txapel gorriaz, respestarako, zabitza Berdinetan. Toto Pintotxo está txantxua, baina larrun despistatua. La virula virulero, la virula virula, la virula virulero, la virula virula.
Ertzainak autoritate handiak atera dio karnetak. Santutxo horri musu pare bat demozioa diotan. Todo pintoitxo ez da txantxua, bai belarrun despistatua. Birula, birule, birula, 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 birule, birula, birula. Toto pintotxo zoaz etxera, hainbat lasterren hemendik. Honela jarrai duzez baitzera, ondo irtengo trenetik. Toto pintotxo ez da txantxua, bai belarrun despistatua. Birula, birule, birula, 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 birule, birula, birula. Deuluzonen barren abiatu behar dugu laister, baina lehen da bizi, azken aldi honetan, ohitura bihurtu zaigun eran, aurkez ditzagun zeintzu izango diren gaurko gure toreatzaileak, gure lehiakideak, eta alde batetik joan zen astean garaile izan ziren legazpiarrak izango ditugu, eta bestetik gaurkoan talde berri bat. Sondikati datozkigu, Arantxa, kaixo Arantxa? Kaixo. Maria Angeles eta Miren Bego. Sondikarra ditugu, Arantxa, zuri zein kolore gustatzen zaizu gehiago? La roxa, la horia? La rosa. La roxa, orduan pentsa daiteke salsa taldeko izan nahi duzula? Ez pika. Eta zergatik ba? Zakizu. Tira ba, sondikako lagunon iratxoa, Gorka dugu, kaixo Gorka? Kaixo. Ze abestuko diguzu? Kokorikoko. Ea ba? Kokorikoko. Kikirikiki. Oiategian oiarra kukurukuku. Kokorikoko. Kikirikiki. Oiategian oiarra kukurukuku. Goizea kukuruku. Oiarra zer duzu. Ez natu inauzu. Kukurukuku gau. Guean arrotze bat. Oio gorritxoa zuretzat egin du. Eta beste kanta oso polit bat, Axuri Beltza, bestuko du Mirenek. Ea Miren? Axuri beltza ona du, baina axuri berriz hobea, dantzan ikasi nahi du, norrek nere oinetara begira. Na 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 na. Na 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 na. Ea Txiribiton, kaixo, arratsaldeon Txiribiton. Ea suerte pixkat ematen duan Txiribiton, entzun duk sondikarrek pikakoak izan nahi dutela, Legazpiarrak Euskalo, ea, egin ezagun zozketa. Itxi begiak, oix. Hala, sartu horra eta koio. Ea sartu eskutxoak. Da koio bola. Koio pitxin. Koio da. Ea gauzak, sondikarrentzat behintzat pika ez da irten. Salsa izango zarete sondikarrok, eta Legazpiarrak berriz pika. Eta, noski, Gorkarentzat. Tira, laizter abiatuko gara berriz Deuluzonera, baina tarteko ohi bezala ikustagun. Kanpora bendik, altzaituztet ikusi nire! Kanpora! Kanpora bendik, altzaituztet gehiago ikusi nire! Kanpora! Hemen dago mutiko de Montreal, beti umekeriatan. Aizak! Lanperna, esango handidak, ez zegatik abilen beti umekeriatan. Hori ez da zaila, kapitaina. Ez da zaila, esan zabada zergatik abilen beti horrela. Ba, ume bat naizelako. Zergatik. Ume bat naizelako? Bai. Eta ze abilu jutaja, hemen jende guztia molestatzen. Nek ez dut ino molestatu eta gainera tiburoi guztiak usatzen ari nintzen. Tiburoiak usatzen? Bai, tiburoi guztiak usatzen. Baina hemen ez diat ordea bat ere tiburoi ikusten. Noski, neronek isutu ditu delako denak. Ba, izkilian azkantea. Eta ez aldaki besterik egiten.
Bai, nik joku eta jolas guztiak egiten dakit, kapitaina. Joku eta jolasak. Bai, nahi duzu nirekin jolastu? Joku bat egitea. Bai, egingo dugu, kapitaina. Jokure... Poker! Bai hori, lepoker, itxura hori du berorek eta... Nazkantzea, lepokerrez, tortikolisa zeukea, tortikolisa hartu diat, goian. Ze goxoa, kapitaina. Ze goxoa zer, tortikolisa goxoa? Bai, nik hemen bokadillo bat badaukat nire ama jartzen dit tortilla frantsesarena, baina tortilla kolisa hori oraindiko beagoa izango da, Baina, tipo hau, lanperna nazkantea, bokadilloa daukala, sanduk? Bai! Eta joku bat egin nahi du? Bai, kapitaina, bai! Eta magia gustatzen azek? Beti antzematen da trukoa. Zer dio, nire magia kategoriazkoa du. Erakutsiko diat, magia joku polita egingo diat. Jartzak hemen nire bokadilloa. Bokadilloa? Ba. Jo, hasi gara. Hemen jarri. Eta zikinduko ipet nire bokadilloa. Ama txokondo bintzen Nire txapela, oso txapel baliotsua baita. Napoleoni ostu nion, Karibe itxasoan izandako borroka gogor batean. Napoleoni Kariben, Napoleonetzen sekular izan Kariben eta ikastolako liburuan hori behintzat ez du jartzen. Zuen liburuak ezer ez dakietan, begira! Bokadilloa, desagertu egin duk. Nire bokadilloa desagertu? Bai jauna, nire magiaren poderiot. Aizu, kapitaina! He? Txapel honek oraindik badu bere botere magikoa? Jakina botere magikoa baduela. Eske, badut beste tortilla bat oraindik. Oraindik beste tortilla badauka. Eta nahi nuke berriz ere desagertzea. Bai, jakina. Posible da? Bai, txapela Anibali ostu nion eta Anibal gizon indartsua zen ez, txapela ere indartsua da. Baina ez dit esan lehen hau Napoleonena zela? Bai, baina lehen guzuak zituan eta elkarri usten zibaten. Bero, do tortilla. Jarri tortilla. Baina zerra egiten ari ainazkantan. Esan duk esan, beste tortilla baduela. Bai, baina oraindik egin gabe zegoen, kapitaina. Atorona lanperna, kiskila karrakela! Erki, joan den aste honetan, dei dezente jaso ditugu, alegia galdezka, ea Deburuzonen parte hartzeko ze demontre egin behar den, sariak ere hobetu egin direla, eta frogak ere behar bada erraistu zertxo bait, eta tira, ze egin behar den. Ba, postaltxoa besterik ez duzu bidali behar, aur gazte eta heldu bat elkartu, eta postaltxoa bidali, ez da beste munduko gauza egin behar dena. Dondon kikirikon, 625 postagutxatila Donostia, gure etxe horretara bidali postaltxoa, eta ona etor zaitezkete salsakoak etorri diren bezala, sondikarrak etorri diren bezala, eta pikakoak etorri diren modu berberean, Legazpiarrak. Eta honen bestez, gaurkoan hasi egin behar dugu, baina lehen da bizi, aparailu asko daude hemen, joan zen astean ez zuten behar bezala funtzionatu, aurrekoan ez tegizte demontre gertatu zen, bai salsa edo bai pikarentzat, konjuroren bat egiten baduzue, bi puxtarra emango dizkizuet. Konjuroren bat egiteko kapaz baldin bazarete, bi puxtarra emango dizkizuet. Bagizue salsa? Konjurotxo bat, edozein. Balitxek ez... Ea, pika? Balitxek ez dakite, ez dok amairu, badok amairu, balitxeke bat. Ea ba? Konjuro egin, sorgin bati konjuroa. Sorgin bat, ize... Botoko sorginari edo... Ez dok amairu, badok amairu. Zer? Irabaztea noski. Ez, aparailu funtzionaz ezaten eska. Hori ez du behar. Ez duzu behar? Tira ba, bueno, tira. Bi puxtara emango dizkiegu aginduta bezala. Zuek konjuro egin duzu salsa?
Ez, bapez. Bapez. Horrela hasiko gara. Eta salsarekin hasiko gara Maria Angeles Elejagarekin. Kaixo, Maria Angeles? Ederto. Ederto? Ederto. Tira, zure gaia Nervioak. sondika bera izan da, eta horri buruz galderak egingo dizkizugu. Ea lehenengo galdera. A ber. 1786 sondikako udaletxea egin zen arte non biltzen zen kontzejua? Ilarrian. Bai, Kanposantua, San Juan Bateletzaren ondoan zegoen Kanposantuan. Zein hizkuntzalarik proposatzen du sondika izenarentzat etimologia hau? Su, ondo, ika. Alegia, sutondoan ika egiten dela. Su, ondo, ika. Alegia, sutondoan ika egiten dela. Norke proposatzen du? Barka baina, Ziria zen hori. Ziria zen. 1976 sondika Bilborekin batu egin zenean, nor zen Bilboko alkatea? Pilar Kariaga. Ez. Castañeres. Ez. Robles izan izin, ba. Ez, Javier de Ibarra Iberge. Hori izan zen. Zergatik izan da ospetsu Pablo Zamarripa Uranga sondikar abadea? Pablo Zamarripa abadea. Zergatik izan zen ospetsua? Pablo Zamarripa. Euskaltzale jatorra zelako eta idazlea euskaliztia zaparradak eta bar. Nola du izena sondikako aireportuak? Zuen herrian bertan dagoen aireportuak. Carlos Aya. Carlos Aya, izena du. Ondo. Eta futbol talde bat sortu zen sondikan lehenengoa zein zen? No izena zuen. Baso Zabal ez da izin. Goiri bez. Amaikak bat zen lehenengo futbol Amaika. taldea. Nor izan da aukeratua, aktualitate gaia, orain dela gutxi Euskaltzaindian Koldo Mitxelena zenak utzitako aulkia betetzeko? Ibon Sarasola. Ibon Sarasola, zuzen. Nongoa da egunero Euskal Telebistan hitz eta pitz saioa aurkezten duen Joseba Agirretxea? Ondarrukoa. Ondarrukoa, zuzen. Bilboko udal txistularien zuzendariak nola izena du? Boni Fernandez. Boni Fernandez, zuzen. Eta azken galdera, nor da Jose Ramon Beloki? Euskal Telebistako aurkezle bada, baina ze programa aurkezten du Jose Ramon Belokik? Deporte. Ez, Ez. Kire. lastima, ez baian programa aurkezten du astelenetan. 5 galdera erantzun dituzu zuzen, 5 Uztarri Bueno. saltzaren zat. Eta apikan berriz Isabel Astiria daukagu, geure jostun mundu horretan jaioa, eta bere gaia eunak. Ze landaretatik lortzen da linoa? Fibra naturaletik, landaretatik. Bai, ze landare? Linoa, bai. Kañamo. Kañamotik, ramio edo jutetik Ramio ere. jutere, bai. Katxemira ze jatorrizkoa da? Animali edo landare jatorrizkoa? Katxemira, aberen... Animali jatorrizkoa, zuzen. Arrautze zuringo zikindu zaigun jantzia, nola garbituko dugu? Beratzen utzi, udotzakin, da beratzen euki eta garbitu. Eta, bai, beratzen utzi udotzarekin. Udotzakin bat ez. Zuzen. Zer da krepea? Krepe. Oial mota bada, baina... Bai, baina, ze oial mota? Ez dakit, niz gogoratzen. Ez da bate. Lino ala kotoiz eginiko euna da, eta gainean koxkortxoak ditu. Gerra aurrean asmatu zuten plantxatzerakoan arraia bat baino gehiago atera ez dakion, aldez aurretik itxasten diote arraia piloa. Nola izena du? Eun horrek. Arraia asko... Milraias da. Milraias dugu. Jantzi baten etiketan no iron hitzak zer adierazi nahi du? No iron. Ez dagoela plantxatzerik, garbitzerik, uretan ez dagoela garbitzerik, etxean ez dagoela garbitzerik. Ez duela plantxatu beharrik.
baina ez dagoenik plantxa ezakezu nahi. Ze izen du Euskal Osasun Zentruak? Sortu berria den Euskal Osakidetza. Osakidetza, zuzen. Bersolari txapelketa bat ospatzen ari da egunotan. Nongoa? Ziria izango da. Ez da Ziria. Ez dakit. Nafarroakoa. Bai. Txirrimirri eta Txiribitonek gaur egun Euskal Telebistan ikus ditzakegu, baina ona etorri aurretik Txirrimirri eta Txiribitonek beste telebista batetan egiten zuten London Kikilikon. Zein telebistatan? Ziria. Ziria. Eta azken galdera, zein aktore da Magnum papera egiten duena? Ez dakit. Ikusten dizu. Ez da dizur. Eta gizue? Bibote duna ondi hori orden? Ez. Ton Selek dugu. Eta guztira horrekin sortzi barkatu, 6 dira, 6 erantzunak, eta horrekin 6 erantzundakoa. Ze jartzen du gaur sortzi? Aurreko biak. Aurreko biak, noski, zera eman dizkizugunak. Sortzi, beraz, pikarentzat. Eta orain salsa talderekin, zuek izkiak aukeratu dituzu, miren bego, eta orduan geure trastea ireki behar dugu, eta izkien froga egin behar dugu. Hor bakizu, 3 zera daudela, 3 hitz, baina guk izkiak nahastu egin ditugu, eta 3 hitzak sortu behar dituzu. Hitz bakoitzeko, hitz zuzen bakoitzeko 3 puxtarri, eta 3ak egin ezkero 10ak zuretzat. Ea, baiki ezagun froga. Eta honen bestez, denbora. Lasai hartu, lastima. Tira ba, ikusi miren begoa, ea noa zen. Hostia. Lehenengoa, oso okerrezpanago bintzat. Epai genuen. Ez hau duzu hitza, ez da? De monte. Zalda zuzena? Bai, argia biztu da. Bigarrena, ondo hasi zara. Etzen oso zaila, Eta piztu da. Eta azkenekoa berriz, honela izango da. Zara piztutzen? Bale, hirurak horrelaxe genituen. Epai, haul eta apur. Nervioak, miren bego? Lastima, tira, zeingo dugu ba. Eta, honen bestez, Eba, zure tenorea da. Zuk berriz, izkiak aukeratu ordez, zenbakiak aukeratu dituzu, joan zen astean bezala, eta hor 3 operazio izango dituzu. 3ak ondo egin ezkero 10 puxtarri, eta 3 bakoitzeko. Beraz, etorri hona, ateak zabalduko dizkiogu, eta denbora. Zalda ondo? Ea, tira.
ikustagun, argi bakarra piztu da, baina ikustagun behar bada 7 ken 2 gehi 4 9 ondo da, 2 bider 7 14 gehi 8 22, ez da argia piztu, baina piztu beharko luke. Konjuro txarra egin didazu, Eta 8 bider 3 24 zati 2 12, ondo da, baina ez da argia piztutzen. Tira, ba, Amar Puxtarregi. Eta Arantxa Garrido, kaixo, zure txanda da orain. Eta bakizu lehen da bizi, froga bat erakutsiko dizudala, hor eraikuntza bat erakutsiko dizut, eta zuk herri baten izena asmatu beharko duzu. Goitik bera eginez, herri baten izena. Ulertzen duzu, ezta? Bai. Ea, denbora. Denbora joan da, Arantxa? Bai. Izalak izu? Ez. Ez? Ea ba, zornotza zen erantzun, barkatu, ez soraluze, nizer nebilen, soraluze, eskerrak hortxe geneukan, soraluze, lastima, Arantxa. Eta, Leire, zuretzat ere antzeko zerbait, berdina erakutsiko dizugu, baina, tira, beste herri baten izena ikusiko duzu hortxe bertan. Denbora? Elizondo. Elizondo, zuzena dugu beraz, eta 10 Puxtarregi gehiago pikarentzat. Eta, honen bestez, Arantxa etorri honaino, etorri, orain bai, orain dardaroskopioa frogatu behar dugu, eta honekin bai gauza ikusiko ditugula. Dardaroskopioan badakizu, Arantxa, 3koa, 6koa edo 9koa, 10koa aukera dezakezula. Zein aukeratu nahi duzu? Zailena? Zailena, 10 Puxtarrekoa? Bai? Ea ba. Etxoen pizkatxo bat? Ea ba. Lasai, 3 aukera daude hau ondo egiteko, beraz, etxoen pizkatxo bat? Ea ba, bigarrena. Ea, azken aukera bat, jo egin du, bukaeran, Arantxa kontuz hor bukaeran, oraindik mantendu, ea, azken froa. Orain bai, orain 10 Puxtarregi gehiago zuentzat, eta zorionak. Ea ba, Leire etorrena. Eta orain zure txanda izango da, zuk zema Puxtarretako aukeratuko duzu? 10. Hauxe bera, ezta? Ea ba. Oso ondo, eta beste 10 Puxtarregi zuentzat. Ea ba, honen bestez,
15 puxtarri ditu saltsak orain artekoan, eta beste 38 puxtarri berriz pikak. Eta orain, momentu batetik bestera, azken frogari ekin behar diogu, baina lehendabizi prestatu behar dugu zertxoet. Mirri Txibiton, gero eta irriki garriago bilakatzen ari da deguluzon, ez da? Bai, por cierto, Txirri. Zer dio Txiribitonek, zertan da bil? Bai, euli xikin badabilera inguruan eta molestatu iten gaitzuela. Euli? Bai, nik ere antzematen diot, zurrunbiloa. Euli txikire bat izango da, Mirri. Euli handia izango du. Zue baldak izue, euli txikiak nola duten izena? Euli txikia! Jakina, eulitxoak. Leku batzutan eltxoak esaten dite. Eta euli handiek nola duten izena baldak izue? Euli handia? Eulikoteroak, tontoroak! Zer? Arrapatu inbiar diegu, euli txikin hori. Arrapatu alduzue? Arrapatu indiago eulia! Eta zer egin behar duzu, ez duzu orain hilko eulitxo gaxoa, Ez. Baina ikusi desan zein plomo jartzen den, begira xere ingo diogun. Giltzarrapoak edo kandaduak askatzen jarriko ditugu bai salsa eta bai pika. 3 giltzarrapo emango dizkizugu eta bakoitzak 3 giltza izango ditu. Bakoitzak bat askatu beharko du eta bestari pasa horrela 3 aske utzi arte. Baina lehendabizi, hara gure sariak. Hoiek ikusi ondoren, salsak 15 puxtarri dauzka, 38 ditu pikak, nola nahi ere salsak ezin du gaurkoan garaile izan, baina 15 puxtarri horiek gehi orain irabaz ditzakeen beste 15ekin 30 osa ditzake, eta 30 horiek apustu egin ezkero, gerta liteke, 60ekin ikusi duen bezala, bideo politu bat eskura daiteke, edota zerratik ez, motor bat baita ere. Dena den hori geroko kontuak izango dira eta zuen erabakia izango da, orain frogari hasiera eman dizaiogun. Giltzarrapoak askatzen 1, 2 eta rau!
Garbi da beraz, salsak irabazi duela. Arantxa etorri mesedez. Hiru giltzarrapo ekarri. Hirurak. Horrela, bai. Aske daude. Beraz, salsarentzat txalo bikain bat. Eta noski, 15 puxtarria salsarentzat eta guzti horrekin 30. Arantxa, zer moduz? Ondo. Ondo irten zaizu guztia, ezta? Baina lehen partean, lastima, ze ipinizarete urduri edo? Bai. Zergatik? Bueno, tira, ze ingo dugu, ba. 30 puxtarri baitu zuelen aipatu dute guztiak apustu inezkero, opari eder bat eraman dezakezuela, bideoa edo motorra dena den, bat ere apustu gabe beste zerbait eraman dezakezu, apustu hori bain librea da, zuk egin Arantxa. Ea, idatzi apustua. Idatzi hemen apustua. Bideoa dago, 60 puxtarriekin, baina apustua zuk egin dezakezu. Ederki, buelta emango diogu. Ni ikusi dut, baina zuek ez duzu ikusi bintzat, ez? Tira, buelta eman, eta orain txirrimito jari eragin. Fuerte! Ederki, garbi da gorrian gelditu dela, ea suerteri badaen. Lastima. Lastima, dena den ikustagun, 3 pailazoak hortzirela alde batetik, txirrimen eta txibiton, eta ea zemat apustu egin duzun? 15 egin dituzu apustu, beraz, dena ez duzu galdu, ez? 15 puxtarri geratzen zaizkizu, eta 15 puxtarri horiekin, oparitxore bat eramateko aukera izango duzu. Gero ikusiko dugu. Ea akordatzen zareten zer gertatzen ari zen Biena aldean, Mozart musikagileari lagundu nahian dabiltza txirri mirri eta txiribiton, sekulako gerra ematen ari baitzaio Walsek kontea eta bere gizon mozorrotua. Hoien atzetik dabiltzalarik, Mozart japoniarren makinarekin jolasen hasi eta desagertu egin zaigu. Nora joan den, ikustagun. Begira, zuk, esan jozu, oso ondo jotzen duela. ¿Por qué? Questo non è musica, questo è Piorchi, la signora. Baina, animatu ezazu, berak musika ikasteko gizon handi bat izateko gogo handia baitauka. Animatu ezazu, animatu. Allucinante! Incredibile! Bravo, bravissimo, bravo. Oso ondo! Lanandiak egin beharko dituzu. Baina musikon bat izatera iritziko zera. Lan egingo dut, gogotik egingo dut lan. Eta honena izatera iritsiko naiz. Noski, baina ni zoratu egingo naiz. Askoz lehenago. Zer gertatuko zaio, Andre honi? Zer duzu emakume, nobioak soldaduskara jun behar aldu. Hil egin da. Gixagoa, txoritxo bat bezala. Nobioa hil egin zaio, soldaduskara joan behar zuenean gaixua. Gure doluminak. Barkatu, baina, baldakizu Mozart etxean dagoen. Baina, ez aldakizue, ba? Ez ba, horretxegatik galdetzen ditugu ea etxean dagoen, ez dakigulako. Xilik mirri zerbait esan nahi diguta, Montxo? Mozart bera da hildena. Mozart? Mozart? Bai. Panpin bat zirudien. Guk bada, partitura batzu genituen berarentzat. Ez digu zertarako balio izan. Eta non dago orain Mozart? Kampo santura eraman dute. Guazen ara, gu ikusita berpiztu egiten den.
zoazte zuek, bai. Ni bitartean gora igoko naiz etxera gure makinatxoaren bila, gero kanposantu duko gara. Gero arte. Gaxoa, hain zen gaztea. Genioa. Hori zeuen, genioa. Noizbait, etxera, bueltatzen, pentsatzen hasi beharko dugu, ez? Gauza bat esan nahi nizuen, makinatxoa piano gainean utzi nuen eta joan naizenean etzegoen, desagertu eginda. Nola? Bai, nonbait neskameak surtara botako zuen. Eta orain zer? Ezingo dugula itzuli. Baina ez gara bada hemen gehiatuko bizitza guztirako jantzi desegoki eta peluka xaiztaragoekin, ez? Ez dakit, Mirri. Baina nik Euskal Herriera bueltatu nahi dietan bortza esaizeudeko aktuatzeko eta gaina herri honek estimilezi Mozart gabe. Bai, Mirri, baina ni zer egingo diat, ez zaidak ezer bururatzen. Zer, Txiribiton? Zer. Zer ditu paper hauek? Makinatxoaren planoak! Txiribiton, maitagarria aiz! Kopiatu egin dizki, prezioso! Kopiatu intzizkia makinaren planoak! Bai, orain berri bat egin izango diagu eta etxera itzuli al. Agur, Wolfgang Amadeus Mozart. Inoiz ezaitugu astuko, prezioso. Agur, Mozart. Noiz pinka zure musika entzun eta zutaz oroituko gara. Badagoela uste dut. Zer iruditzen? Gizona, igual aiztu joatera, Kontxo! Batez ere beste aldetik altzen baduk, Mirri. Garrantzitsuna zera da, ibiltzea, Arrazoi, Txiribiton, eskerraki beti erneagoela. Bestela, antenari gabe zer egingo genuen guk. Primeran, bueno, zenbat zor dizugu? Ez errez. Mozart zenaren lagunak, nire lagunak dira. Eta lagunei ez diete zer eskatzen nire lanaren truke. Eskerrik asko. Mozart zenaren lagunak, gure lagunak dira ere. Eskerrik asko. Ez horregaitik. Hala da, Mozarten laguna guretzat, lagunik minenak. Ondo, nahikoa. Nahikoa. Tira, orain, proban ezagun, ea badabile. Bat, bi, eta 3. Ala, jaina! Hazen olako artista egina nagoen. Gaurtik aurrera, altzariak utzi, eta honelako trasteak egiten hasi beharko dut. Aha, hemen gaude. Baina, hau ez du gure etxea, Txirri. Lehengo leku bera dut? Lehengo oasis bera da, hau? Txibiton, benetan ongi kopiatu du dituk
planoak, beste makinaren oker guztiekin. Kontxo, zuzendu inbiarratzegoan? Danborro txapituk. Bai. Guazen. Hasen ikustera. Hori da! Erritmo handiagoa! Wow! Ezin joblea, izugarria! Wolfgang! Amadeus! Mozart! Txirri, mirri eta txirri biton! Zertan zabiltzat hemen? Gu? Eta zuz ezabiltza hemen, nola etorri zara hona? Baina zu hilik zaude, guk ikusi zaitugu kanpo santuan, ez da? Hilik, Vienan geratuko izan banitz, orduan hilik izango nintzen, hotze, han izugarriaren erruz. Eta hilik azaldu zen ura, nortzen ba? Begira. Han makinatxo bati ikutu bat eman nion, eta berehala hemen azaldu nintzen. Noski! Orain ulertzen dut, gure makinatxoa zuk hartu zenuen. Eta hemen giron egiten du, beroa da. Begira! Eta tipo hauek oso onak dira. Nola gustatzen zaizkidan Afrikar erritmoak. Orduan, panpin bat ipini nuen, oean, eta orain primera pasatzen dut. Guztiok engainatu gaituzu, baina berdin dio. Gauza bat egingo dugu, Amadeus. Truke egingo dugu. Guk hau ez dugu behar, eta hau, hobeto datorkigu. Zure lagun zurrin batek egin zuen. Hala ere nik ez dut behar. Hemen geratuko naiz bizitza osorako. Aizu, lastima da, zure zera guztiak, partitura guztiak biltzea lortu dugu. Ez ditut nahi, zuentzako. Nik orain musika beltza egiten dut. Martxa gehiago dauka, eta nik martxa asko dauka! Tira ba, gu etxera goaz orduan, Bai, horixe, guazen. Amadeus, amatu egiten zaitugu. Eskerrik asko, agur lagunok! Beti geniala. Zerutik jetxitako musika. Mozarten musikak txiribiton asetuta usten dik, benetan mirakulosoa. Bai, jauna, bai. Aixue, kontutxo bat esatea nahi? Bai, esan. Musika ederra entzutean, Wolfgang Amadeus hemen gurekin dagoela iruditzen zait. Eta alaxe da. Giza semeak joan, baina haien ekintzak munduan gurekin gelditzen baitira. Arrazoi, txiribiton! Wolfgang Amadeus Mozart ez duk hil, inmortala duk! Eta hemen xeo, gurekin. Eta beti bere musikak zerbait kontatzen digunez, jarrai dezagun gaurko honetan zer kontatzen digun entzuten. Arantxa, nola maituko dugu programa? Pozik ala triste? Pozik. Pozik, 15 puxtara irabazi dituzue, eta sondikarrek txirremen eta txibiton irudiak, etorren argitaldapen bat, eta noski, bizikleta bikaina hau eramango dituzue, eta nahikoa pozik alde egiteko aukera, nik uste behintzat, ez da? Zuk esan duzun bezala. Joan zen astean galderatxo bat egiten izuen, zuek bai, zuei, entrevistaz bestalde zaudeten hoi, galdetzen izuen, ea erroke kapitainak ze musika tresna jo zuen? Sasofoi, mardu lau, lapurtu nuela. Erantzuna ezin errazagoa saxofoia, eta askok asmatu duzuena gainera. Arantxa, laguntzen badia zuen bentsa euskago eskuditzak, altxa eta hartu 3 eskutitz hortik. 3. Nahi dituzunak, betik, goitik, bat. Lehenengo arentzat. Bai, beste bi. Bi.
eta 3. Bale, xeri nirekin. Lehenengoarentzat, irrati kaset bikaina hau, eta lehenengo izango da, Aintzane Galdeano. Eta bigarrena eta hirugarrenarentzat liburu lote bikain batzu, eta Txirrimin eta Txibitonen irudiak. 3 gauza hauek, aste honetan eskeniko dizkizugunak. Eta gaur egingo dizugun galdera, ezin errazago izan daitekena, gurekin, edo beto esan da, Txirrimin eta Txibitonekin, nor egonda. Zein personaia gonbidatu izan dugu gaur, Don Kikilikonen hasera hasieran. Erantzuna baldin badakizue, Don Kikilikon 625 postakutxatila Donostiara zuen erantzunak, eta ikusiko duzue opari politi batzu bidaliko dizkizugula. Aio esan aurretik, Maria Angeles, kantatxoa kantatu behar diguzu, zu artisti omen zara? Artistia itzela ni. Bai, ez da? Kantetan ez, abestuten ez, Zertan zara artistia? Zutian, behar, zutian. Bueno, baina abesti bat, bai. Bueno, bate gaitik kantekut. Txartotxo kantoaren esteko ardur, ez da? Ea ba. Txarto kantetan botezan ingustuzu, txarto kantotela, total. Bate gaitik kantekut. A ber. Matzaren orpoti dator mamagozua, edango neukela beteri pasua, klin beteri pasua, ni zuri zu niri, agurregina zalkarriz maitea, basua txikia, biharko da ipini. Basua txikia, biharko da ipini.